Nafarroak 380 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo. Azken ordutan 6.048 txerto inokulatu dira. Nafarroko gobernuak irailaren 2 arte luzatu ditu koronavirusaren aurreko mugak, gaueko mugikortasuna barne eta hori astero berrikusiko da. Lurralde koexioak Uxueko errepidearen ezponda egonkortzeko lanak 340.000 euroren truke esleitu ditu. Construcciones Malizkurren enpresak 3 hilabete eta erdiz egingo ditu. Nafarroko gobernuak 330.000 euro bideratu ditu Saharar herriaren aldeko proiektuak diruz laguntzeko. Nafarroko landa ostatuek abuzturako erreserbak mantenduko dituzte, kutsatzen gorakadak ez du ezeztapenen gehikuntza handirik ekarri. Egoaraz barrutiko suteak 517 hektareako azalera bat kaltetu du, horietako 332 natura erreserba bezala deklaratutako esparruaren baitan. Nafar Lansarek telesailen filmaketetan eta zineman espezializatutako prestakuntza tailerrak abiarazi ditu. Iruñeko Arresien interpretazio zentroak ibilbide didaktiko bat eskaintzen du hiriko historian barna gotorlekuen bidez.